Grabatzen ari garen unean gaueko 10:19 diren honetan, bihar hasiko den B serie txapelketako, binakako B serie txapelketako, laugarren jardunaldiko norgehiagoken atarikoa eta pronostikoak emango ditu eta jardunaldia bihar Oiartzungo Madalen Soro pilotalekuan hasiko da. Kasu honetan Agirrek eta Iztuetak Zubizarreta eta Ugarte Mendia izango dituzte aurkari. Agirrek eta Iztueta momentuz jokatu dituzten 3 norgehiagokak irabazi egin dituzte. Zubizarretak eta Ugarte Mendiak berriz jokatutako 3etatik 2 irabazi dituzte eta 3. horretan 21 tanto egin zituzten. Biharko norgehiagokan egia esan berrikuntza bat izango da, lehengo jardunaldiarekin alderatuta, izan ere Martxeliztu eta berriz ere itzuliko da, lehengoan Agirrek eta Salaberrik sekulako partida jokatu zuten Donostiako Atano 3. pilotalekuan Salaberria eta Arbizuren aurka, baina bihar berriro ere momentu honean dagoen Martxeliztu eta itzuliko da, eta ikusiko du ea zer gertatzen den partida. Nondikan joango den zaila da antzematen. Momentuz behintzat gorriak favoritoxeago atera litezke, atzo batez ere Gorka Ugarte Mendia oso larri ikusi genuelako partidaren fase askotan eta pilotaka da askotan, baina ikusi beharko da baita ere Martxeliztu eta nola itzultzen den, izan ere aurrekoan jokatu zuten norgehiagoka horretan, eskuin horrekin oso larri amaitu zuen, gainera horregatik anuko egin zion hain zuzen ere aurrekoan Donostiako Atano 3. jokatutako norgehiagoka horri, eta ikusi beharko da, bihar nola itzultzen denerako noski ongi egongo delako, egia esan jokatu dituen norgehiagokak oso ongi eta oso serio jokatu ditu Martxeliztuetak, egia da azken fase horietan dezente sufritu duela eta bihar horre egon daiteke gakoa, baina bihar aurrelariek daukate luzitzeko eguna, izan ere batez ere lehenengo zatian behintzat Zubizarretak eta Ugarte Mendiak eusten badiote, gerora aukera gehiago izan ditzakete ikusi dugulako Martxeliztuetari bigarren zatitikan aurrera pixka bat fisikoki eta kostatu egiten zaiola, ez? Baina orokorrean behintzat teorian Agirre eta Iztu eta favorito behar lukete, biharko norgehiagokan txapelketa hobea egiten ari dira, Zubizarretak atzo bere momentu honak ere izan zituen, momentu honetan forma oso honean dago, Ataundarra B serie txapelketa honetako pilotaririk onena dela esango nuke, eta ikusi beharko da ea nola eramaten duten aurrera norgehiagoka, baina momentuz esan bezala Agirre eta Iztu eta favorito. Larun batean Labriten, Larrazabalek eta Eskirozek, Senar eta Elizegiren aurka jokatuko dute, Senarrek eta Elizegik, Senarrek Unai Alberdiren lekua hartuko du, eta Elizegik Aimar Morga Etxebarriarena. Unai Alberdi badakigua, Izarna Zabaleko lehen jardunaldi horretatik minartuta dagoela, badirudi gainera denbora luze baterako ere badaukala Azpeitiarrak, eta aldiz Iker Elizegi, kasu honetan, Aimar Morga Etxebarriaren orde sartuko da, eta lehengoan Aimar Morga Etxebarriak Bilboko Bizkaia pilotalekuan asko, ikeragarri sufritu zuen, asko sufritu zuen partida horretan. Kontua kontu hemen Larrazabal eta Eskiroz favorito nabarmen xamar aterako dira. Senar ongi ari da, kostatzen ari zaio, 22 iristea, lehengoan ere larri aritu zen, ezta? Eta kostatzen ari zaio 22 iristea Senarri, eta Elizegik lehen partida izango da, eta ikusi beharko da. Beraz, Larrazabal eta Eskiroz, favorito nabarmen xamar, 2 puntu dituzte Larrazabalek eta puntu bat daukate Larrazabalek eta Eskirozek, eta uste dut aste honetan bigarrena ere eskuratuko dutela, eta Alberdi bigarrena eta Morga Etxebarria bikote titulararentzat panorama oso beltza jarri daiteke jardunaldi honetan. 3. norgehiagoka Bartzelonan jokatuko dute Salaberriak eta Arbizuk De La Fuente eta Bikuñaren aurka. Hemen partida nahiko parekatua, espero da, batez ere Inigo Bikuñak asko betu beharko du, izan ere lehengo astean Iruñeko Labriten ez zuen bat ere norgehiagoka ona jokatu, pilota asko gora joan zitzaizkion, eta ez genuen bat ere ongi eta konfiantzaz ikusi Bikuña aldiz, Salaberria eta Arbizuri ere kostatzen ari zaie, puntua daukate, De La Fuentek eta Bikuñak punturik ez, eta uste dut, aste honetan momentu ona izan daitekela De La Fuentek eta Bikuñak lehen da biziko puntua eskuratzeko.
izan ere bikuñak atzeko kuadroetan Arbizu dominatu dezake, naiz eta aurrekoan Arbizuk partida oso ona jokatu zuen, atano hirugarrenean, naiz eta bigarren zatian apur bat kostatu, oso partida ona jokatu zuen, Agirre eta Salaberriren aurka, baina De La Fuente eta bikuña ez zuten itxura ona eman, baina iruditzen zait favorito hartu beharreko bikotea dela asteburu honetan. Eta igandean amaituko jardunaldia, kasu honetan 3 puntu dituzten Egiguren eta Eskuzaren eta Esposito eta Gaskueren arteko norgehiagoka horretan, eta hain zuzen ere Odei Esposito itzuliko da. Astigartarra ez du, oraindik txapelketako norgehiagokarik jokatu, Lauterdikoa amaitu eta berehalako horretan arazo batzuk izan zituen, baina badirudi da ongi dagoela, lehengo astean ere Donostian EITB-ko kazetariek egin zioten elkarrizketa horretan aipatu zuen. Horrari zela medikuarekin borrokan aste honetan itzuli ez itzuli, azkenerako itzuliko da, eta hemen iruditzen zait Egiguren eta Eskuza favorito izango direla, Espositori oraindik ere kostatuko zaio pixkanaka erritmoa hartzea, eta forma oso honean dagoen bikotea, Egiguren eta Eskuza, eta batez ere Julen Egiguren egiten arien txapelketa hasiera hau. Benetan, beretzako ere nik uste merezitakoa dela, halako txapelketa hasiera, beti binakakoetan, buruz buru eta Lauterdian ongi ikusi izan dugu Azpeitiarra, baina beti binakakoetan kostatu izan zaio, eta begira, orain ongi ari da, nik uste ere gozatzen ari dela txapelketa hasiera honekin, beraz, naiz eta partidak oso estu irabazi dituzten, benere urak favorito izango dira, eta 4. puntua eskuratuko lukete, beraz, hause, ea zer gertatzen den, urrengoan, gehiago izango duzu, bitartean ongi izan, agur.